mila bederatzen da larrogeita hamargarren urtetik hamasei estatu berri daude Europan. Hogei garren mende hasieratik, ba hogeita seitik berrogeita zazpira pasadire Europan dauden estatu independenteak. Eta azken berrogei urtetan berrogeita hiru estatu independente berri jaio dira mundura. Beraz honek esan nahi du posible dela. Dudarik ez dago prozesu hauetan guztietan ere gauzak ez zirela ez zuzenak, ez linealak, ez atzera eta aurrera gabekoak izan.